Kaixo launok, eta ongi etorri hemen hasten da txoriene, eta naiz eta Patrizia eta biok, gaur, pixkat, goizian lan desente inda gauden, humoretzu eta gogotzu gaude hemen, ze bai, gaur maratoia, ITV maratoian eguna da, eta Patrizia eta biok goizeko 9:30 han ginen, telefonoa hartzen, eta zuetako askoren deiak eta jaso ditugu, eta entzun zaituztegu, eta netan eskerrik asko horregoterren, da mandu zuen diru guztiagatik. Baina, horrek egun osua irauten dau, berez, ondino esposue doaintzaikein, badakotzue gure bizuma, guri ez, maratoikoa guri ebe, gure bosue, holan, zehose aporta useike, baina bestela badakotzue EITB maratoiko kontu korronte zenbakixa eta bizuma. Eta bihar ere, eta egun batzuetan jarraituko du, orduan, ba espadez utzi biharko, honena gaur egitea da. Eta gaur egin behar duzuena da baita, gaur prestatuko ditugun, 3 errezetak. Gaur gora etorri gara. Gaur eskuzabal etorri gara. Bai, egia esan bitu, lehatza ekarri dut, hemen lehatz zoragarri bat ekarri dut, eta lehatza honekin errezeta bakarra pixat motz geratzen zitzaidan, ez? Eta orduan esan, nik 2 ingo ditut, eta Patrik 3 bat. Zer prestatuko dut nik? Nik ingo dana lehatza papiloteeran, eta gero lehatz hamburguesak. Lehenengo, moztuko dugu porrua eta zenarioa xerra finetan, eta aluminio paper gainean ohetxo bat jarriko du. Horren gainean lehatza jarri, limoi xafla bat, txakoli pixkat, gatz pixka bat, olio txorrota bat, ondo itxi, eta labean ingo dugu 8 minutuz 200 gradutara. Atera eta preste ongo litzeteke. Eta hamburguesa nola ingo ditu? Hartu lehatza, moztu dut atal bat, arrautza estatuko dut, irina arrautza eta ero fregitu ingo dut, eta bestea ingo dut irina arrautza eta ogi birrindua. Hori ere fregituko dut, eta ero jungo dira hamburguesa ogi bitartean tartar saltza batekin. Maonesa, gehi kaparrondoak, gehi luzokerra ospinetan, gehi ziapea, gehi aneta, gehi tipula. Hori danan hasi, eta horrek lagunduko dio, gure hamburguesa honi. Eta errukula osto batzuk horratzen dauzkana, ez, zia zer lagotak izan. Berdura sartu behar diogu. Improvisatu atzen astu zait. Ez, kanpoan atatzen badu gero bagizu pixka simeldu iten dela, eta gero... Hola gura zinuen, bai. Bai. Noski baietz. Orduan, ni lanean azten naiz da esan dakoa, porrua zuria erabiliko du, kasu honetan bakarrik, eta beste hori erabiliko salda bat egiteko, eta bengo duna xerra finetan moztu. Kuiatxoa baldin baukazue, kuiatxoa bota, sasoian arabera lekak erabili aldituzue, zuek nahi duzuen barazkia. Oinarrian jarriko du, eta gero hor barruan kozinatuko dana. Prez, gaurko protagonista, izango da, legatza, hemen ikusten duzue, daugu bat freskoa, polipolitxa, polipolitxa, ez dakidan, nolan, aurkitzen bozu igeriken. Susto ederra, holako katxarro bat aurkitzen bozu igerri, igerian zeuzela, eskerrak hemen ez da, hemen inguruan. Zelako begitxuak da, zelako agina dauzkan. Gure itxasoko erreginak, legatzak. Bai, zeratik ez, eta batez ere, garrantzitsua, hemengo legatza erakustea, Hemen Ondarroako alturako arrantzako izleen elkarteak, olako kanpaina bat hartu du, eta deitzen da, Merlucius on Road. Merlucius on Road? Yeah, on Road da bidea. On the Road. Ondarrukua da, on the Road. Eta nahi dutena da pixka bultzatu jan ezagun, hemengo lehatza, Europako lehatza. Kalitate gorenekoa, freskoa, arrain zuri bat, osasuntxua dana. Euskaldunok dozenaka errazata da ditugu beraiekin. Gu gaur 3 ingo ditugu, baina lehatza saltza berdian, lebatza labean erreta, txingarretan nahi duzuena, baina badakizue. Bertako ekoizleen lehatza hartu zazue, eta gozatu, bisugua, baina aukera ni nahi dut oin, gabonetan. Bai. Pentsa. Eta bakitzua gainera abestixak nola esaten dauen. On that road again, na-na-na-na-na-na-na-na-na. Ez dakit letra, baina, ondarruko letraren bat edo jarriko gainetik. Hori ez bat dituzu. On that road again ez, hori da William Nelsonen abestila. Gero jarriko zut. Ni, hortan, ni bakizu, Xabier Lete nitu lertzun dira Mikel Laboatik ataratzen nauzu, eta galdu iten ez. Baina, nola zen neska hori? Muxu bat, William. Eska hori esan zen lemunien... Rosaliana. Rosalia, bai. Jarraitxu legatzakin. Ez. Nahi duzu moduan porrua moztu, kasu honetan, xerra finetan, eta zenarioa beha ingo duena da, fin moztuko dut, eta hau izango da, oinarria gure papillot onena. Osasuntxu, ero garbi jan nahi duenak, lehatza, ero edozein hau lupiarekin inaldozue, urraburuarekin. Isokinakin ekeitzen dut.
Izokinarekin ere, garbi jateko, modu bat. Julenek esan dozku, ez, lehen galdetu dozku. Gure gidoira dixak, papillotia, ez da izango papilla eran jatia erraia. Ez, Julen, papillotia da, bilkari bat eitzen dozu, paperakin edo aluminiozko paperakin, edo labeko paperakin, eta hor estaltzen dozu, ez da, arraia edo barazkisak bai jarri zeike, eta orduan, kosinatzen die bere lurrunakin. Orduan ez dozu koiperik bihar eta oso osasuntxua da. Orduan nik erabiltzot izokinakin normalien, ze izokinak egitzen dau koipia, da arrai bat oso koipetsua. Orduan nik, ez dakit papilloteran egiten dut eta horan askoz hori harinagoa geratzen. Hor garrantzitsua da, hermetikoki ondo iztea, egiten ditugun pakete horiek, eta bere lurrunakin da, zapore aldetik eta hor barruan kozinatuko da, txakolinarekin, olio pixkatekin, eta barazki hauek hor lurrunetan kozinatzen ari direnean, emango duten, botako duten lurrunarekin. Eta barazki hauek, baita ere, alderantziz hartuko duten lebatzaren zapore guztia, ez? Orduan hau, normalean jatetxetan bai egiten dela, zerbitzatzen da, eta bezeroaren aurrean, ireki, paketia baina txukun egiten dute, eta zure aurrean irekitzen dizute, eta lurrun guztiagan ikusten didateratzen da. Usaia horbe, ez du bakarrik gure hau zapaiak gozatzen, baizik eta gure sudur zuloak ere erki pasatzen dute hor. Osanzuk, esan duzu lebatza bekin. Bizkaiera solan esaten da, ez? Gu lebatza esaten du, baina berez legatza. Nik legatza esaten du, bizkaiera zitxeo berro, baina ez dakit arrasaten legatza nik uste. Ni begurien beti lebatza. Kristolango lebatza errapa una lemunean. Hori ez da arrantzan ibili zinela. Bai, arrantzan junitzen eta kriston lebatza errapa una. Bai, zera. Horti doa, Patri, mesede. Ez da izango Durangoko pintxopotian kristoneko lebatza. Ez da gutxi hor, ez bezez. Nik olako ja astuta dauzkat zer dien olako. Idatzi ze pentsatzen da zuen txorienea bildua eitb.eusera. Akiten itxintxoan izela. Olio txorrota bat. Bai. Azpian, hemen beste izango da hau, eta orain, oea, gure oea. Hau papillotia, zuk Frantzian eta lalin jakoa zara, eta hango, berez han asmatu zan teknika bada, ez? Han asko erabiltzen zinutan? Ez, nik egizan hau, eskolatik aparte, uste dut jatetxe batean ere ez du da lehin, sekula papillota. Dakigu, eskolatik, etxean behin izan du papillota, eta guk eskolan ikasi genuen teknika hau, baina gero jatetxeetan ez zait inoiz zuertatu, bai jan izan dut papilloteran, jatetxeetan, baina nik inoiz ez dut persatu jatetxe batean papillota. Beitu. Eta interesgarri ebitzen zaite, baina beti inon jatetxeetan egon izen ez lanean, hor ez du agintzen Hor jefiek esaten da zein biosun da. Zerrin bardan, eta guga, amen, eta danai bai. Gaurkoan, legatza ondarroz. Papillote erara. Nola esan beste bezlaria? William Nelson, uste dut. Haupa, William. Bale, legatza. Zukero, piperbeteak imarri izkia zu, Patri. Ai, esan dozu. Sorpresa zan gure ikusentzule maiti ondako. Bai, ingot piperbetiak legatzakin hori izango da 3. errezeta. Bale, itxikotzu dut, atal hau xamurra hau edal eta piperrak eta lodixa da, itxikotzu zuri, hamburguesatako ertain erabiliko dut. Gero desegin inbiot, Papillot. Ez, gero egozin bio, baina gero desegin inbiot, beraz. Bale, bainatu, ez? Bai, nik lehen kameratik kanpo esan dut, zigorri bai, hau, itxeko lan jasangarri xaua, bai, erabilikela, hau papilloteran eilako legatza, kozinatu inbidoguna, hori desegin eta horrekin inpiper berdiak. Azkenean, bai, etxian itxen bozue, da igual, geixegi itxen bozue, ez, zeitzen dozue, sobratzen gatzu da pur bat, hori gorde, da hori erabilizeik kroketa batzundako, piperbete batzundako, gurosunetako. Biteli izema dara mazoia, 60 programa hemen. Bai. Zuk uste oso sobrauko dala gero? Ez hau ez, gurot esan etxian itxen bozu horako ongi bat. Ez bai, lehen izan diazunean, sobratu danakin, usten diazu torrekin piperrak ingo da. Ikuste duzu talde osoak esan dugu. Orduan, izan gaitezen errealistak. Txakoli pixkat. Bai. Ardo txuri bat, nahi duzuena. Hemen azkenean lurrun egin behar zaigu, interesatzeko likido bat egotea. Gero, ikutu berezi bat emateko, jarriko dio, horako, eta gero kendu ingo diogu, baina honek emango dio zitriko puntu bat. Eta zaporia.
Eta entzun dut, irakurri dut, hobeto esan da, papillotia bebai sardaginean indaikela. Nik hola, ez sekula ikusi. Bai, nik kanpinean. Bai. Karo, hartzen duzu, kontua da, ondo iztea, zu ertainean edo zu basuan eitea, eta ikusiko zu, gaina nola pustu iten da. Pustu iten da, ze papilloteran pustu iten da, lurruna sortzen dalako barruan. Eta ikusiko zu, pustu iten dala. Eta hori... Ez beldurtu olako pusten bajatzue etxian egin ja, sardaginean, hori hona da. Ez, hori da. Ez taliko zu batzuk eta bat Nikolan erakutziko estazu da ingo bisok batera? Bai, zuan ez. Zer nik nahi dutena da, ikasi ondo izten, ondo bueno, estaltzen. nik egia esan, enaiz goratzen badakit teknika berezi bat uste zegoela. Bai, baina nik iten dut zigorren erara. Hau da, jartzen dut, biltzen dut, beti bai iten duena eta... Poliki. A ber. Aluminio papera beti janariari ekututa. Osa, nahi dut esan, aluminio dana horan brillantia, alde hau beti janari ekutzen. Bestea inoiz ez. Ze besteak xikinak da botatzen du. Orduan, jarri hemen parian. Bai. Horan, hemen daukagu. A ber. Eta oinez dau. Zako txiste. Ez magia esan. Horan, lehenko bildu bat. Vale. Ezkenik, ontsa gabonetan bagiz praktikatzen, oparixak eta nola inzu. Bildu. Ona zara oparixak biltzen zenik, Kristinako txarran azten. Neiko onanaz. Gero, joetenaz nire herriko dendatara eta holan oparixak erostera, da lagun eskutua, ama iztakize. Eta joda, ikaragarixen niri pila guztetan zelan, tolesten dauen dana zelan biltzen dauen da superpolitxa. Bueno, hain patri, hartu, eta bueltak... Hau praktikatzen gabiz, ez da? Hain bueltak emoten, jutia, hartu, eta ondo estutu, eta ondo bildu. Eta egia esan hau hermetiko geratuko da, Vale. Jak, holan. Ondo, ontsak saltzen dago bai olako gailu batzuk laban sartzeko eta mikroiun laban sartzeko, silikon askuak eta horre bai papillotera izango zen edo? Bai, bueno... Ez ez bada, ez ez Kozinatzeko modua bada berdina, azkenean horrek hermetiko izten dira baita, bere lurrunetan egosten dira hor barruan, ez? Eta bai izango, ez duguna erabiliko, baina izolako paperak, ze badaude batzuk esaten dutenak, antzak kutsakorrak egin direla. Nik beti ezagutu, erabili izan dut hau, eta nik ez dut inoiz entzun, pero ezagutu inorrenekin kutsatu denik, ero. Eta bestela, itxen bozu labako paperakin, ze labako papera tolesten dozunean, ez da itxasten hau aluminizko papera. Baina hiru lagueta eman da ondo... Grapak ez, ez dela horrek opari egiten zelo pixkator, lotitekin. Ez dela opari papera bai, holan gabonetakoa. Vale. Hauek, oin ez da sartuko. Honek behar dutelako 8 minutu bakarrik labean. Utziko dugu hemen, eta gogoratu, labea bai daukat, 200 gradutan, hamburguesarekin jungo gara. Oso ondo. Hamburguesak, zer? Tamainoa bitzen ogian nuzarteu. Egia esan patri honi, hamburguesa ezin dugu deitu. Nik deituko nioke, gehiago ogitartekoa, ze hamburguesa bai da, nik uste zerbait izan behar dela txikituta, aragia, xeetuta joan behar da, gero naztuta nahi dugunekin, ongarri batzuekin ero, batzuk arrautza botatzen diote, gero espezie ezberdinak eta hori. Opil forma. Bai, eta ero opila forma. Hori da hamburguesa, ez? Hau gehiago ogitarteko izango zen, baina, bueno, hamburguesa deitu dio, parkatu, Hola, zain mutil. Nik parkatzen dut. Gure ikusen zuliok, ez dakit. Zer zamartzen du, Ez, inbigauela, hamburguesak edo zuk esan duzun ogitartekoa inbiu piperbetiak eta legatza papillot eran, baina nik uste dut, bai, gauzarik apreziatuena, ez, legatzana, edo apreziatuenetariko bat, dila kokotxak. Nik kokotxak pia gustatzen gat, eta aukeran, legatzanak, askoz begeixo zedie, finauak eta... Bai. Segoxuak. Eta badago gero jente dagoela, gelatina salea direnak eta agian kokotxa makai hauena gustatuko zaizkienak. Baina lehatzanak oso fina dira, eta gaina nire bakizuna gustatzen zaizkien asko. Bueno, ia da plantxan buelta eta buelta azkarreo, baina arrautzestatuta. Hola, arrautzestatuta frikituta bai. Arrautzestatuta dira zoragarriak. Nire makitxe itxu saltza berdian, bai, zehonak. Bai. Bueno, baingo duna da, oliba olio txorrota daun bat. Eta hori, legatzak azkenean dauka, kalitatezko proteinak. Dauka esurrentzako fosforua. Eta sistema immunitarioarako, sistema immunitarioa mantentzeko ona dan selenioa bebai. Eta garrantzitsuena. Gozua dagoela. Nik legunean ez dakit norekin hitzeiten nuen bebai. Osasuntsua izati ez gain, gozua dagoela. Nik astero jango nuke legatza, baina bera, eta gainera, baina holan, arrautzestatuta, iruditzen zait, hala, xamurra, gozu. Gaur esan duzula makillajean da gabitzela. Bai, amaia nerekin esatzen, niri horrela gustatzen gehien.
Legatza da gauza bat, boa. Bai, pila, fina. Bai. Ba, berez esaten daue, hastian, 3-4 aldiz janbidala arraina. Bai. Arraina txurixa eta urdina, berez legatza jateko aukerarik badaukazu. Astero, gure gozu, hor daukotzu. Eta bai, azkenean, legatzan kalitatea, dala, arrantzatzeko eran arabera. Orduan, azkenean, banaka arrantzatzen baduzu, horrek aukitzen dabe kolpe gutxi hau eta kalitate onagoa izaten dabe. Zarean harrapatutakoa, amuakin harrapatutakoen artean hori izaten da aldea, ez gehien bat. Baina, hor... Baina, kalitate honeko produktuak dana die. Eta presio aldetik bebai nahi dut esan, lehatza, ez dakit batzu ez dago, garesti dago. Niri ez zait iruditzen. Oso presionean eta... Eta behitu zelako pieza hundixekin, atara zeik hemen, zenbat lagunen dako jana. Eta lehen erabiltzen dara, lehengunean esan genduna, Patri, zurderakin saldain, buruarekin, patata batzu saltza berdian, gorputzarekin, behitu gaurko 3 errezetak, ero beste ez da zenbat errezeta inalditzu zuen. Pila bat. Orduan, nik uste dut, profitatu eta jan, eningo lehatza. Zu, arrantzan ibilitaz bezara? Bueno, lehenengo kontago errezetia? Hemen arratza estatu ingo dut. Hartu, eta irinetik pasatu du, ogi birrindutik, eta hau frigitzen jungoa. Eta beste ingo dut, irina... Hau, ogi birrindutik ez? Ez, hau, urrengoa. Bale, urrengoa. Oin ingo dut, irina, ogi birrindua, arrautza, eta ogi birrindua. Orduan, testurak ere aldatu dira. Beitu, niko lan esto, jan dut, umetan eta olako makiltsuak, baina, nera makiltzen zuztalako makiltsuak etxekuak, ez horrek izoskaiutik eta etorten dienak. Eta holan bakarrik jando, baina holan pieza osua, ez dut inoiz jan. Beti holan nahi irinatik eta arrautzatik, beraz, desietan probatzak. Nik arrantzan, errekan bai asko, txikitan, pila bat, azkenean, bizi gara auzo batean, eta erreka genukan, eta hor, guk harrapatu ditugu, gehien bat eskailuak, amuarrainak, gero honek sarboak bai ditzen geniona, horrek sardezkarekin hartzen genituenak, eta ero kangrejoak eskurdu. Sardezkaken? Bai, dau bat, da, geldi geratzen da bera. Orduan, zuk atzeta zinon harria, eta bera geldi geratzen zen. Orduan, sardezkarekin jun, astiro-astiroan. Orduan hori, erodun horretzako... Osa, nik ez dut arrantza sekulain. Beraz, olako bat igual nik bebea... Baina oso aina di, Eta aina honena zan, eskua aurrean jarri behar zenion, bera garantzen, eta geldi gota zan, aina harina da, baina... Koitxaua. Ja, hau koitxaua zan. Ja, bueno. Vale. Bai, eta gero, itxasoan, indudan arrantza da, berdeletan. Aukera izan genuen lagun batekin txalupa txiki bat zeukana, eta beraekin berdeletan jun, eta harrituta geratu nintzen. Botan, ama! Eta ero altzau 6-8 berdelan bapatian, danak saltokan txalupan, eta... Boa! Politxa da. Bai, bukatu nuen astebete berdela jateaz kokoteraino. Baina, bueno, erra. Gaurkoen legatza. Eta horrekin etzin zara nekatu. Berdela bada zerbait, gurea, hemengoa, eta niri iruditzen zait arrai bat, zoragarria, eta normalen jenteak jartzen du hori, beti, plantxan, labean eginda. Ogi birrindutik pasata berdela dau, zoragarri, baina bakarrik ogi birrindutik. Nik gordinik gustatzen jat. Ingote denbora dixa danean sushian antzera edo. Nik gordinik jaten dut normalia. Zebitxein genduen hemen, berdela oso goxua. Xona. Gure amak zen ogi birrindutik pasata bakarrik. Baitu. Oso ona. Eta marmitakoa berdela nabe, zoragarria. Horre, zenbat aukera botatzen nahi. Bai. Hemen berdelan denbora dia eltzen danean egingo ditzugu. Arrautza hau ez bota inoiz. Gure txian esan nuen legunean presiatu da, arrautza honekin itentan tortilla gero. Pekatu. Hau, erabiliten da dana. Manienaz, arrantzan sekula izan, baina nire lehenguzuak Jon Basartek, hor ondarri behin dauka barkua, eta hori egunero jaten da. Ixa egunero da, bere pasiua, eta bai hori egoten, eta dakizu gaina gauzat, ez jako arraia gustatzen. Osa, berak, arrantzatzen dagoen dana, azkenean, familixan dago, beraz, guretako ondo, bai. Tan atzeitxuela nahi, arraiak, txipiroiak, danetatik azten da. Ondo. Dagu posik. Bueno, martxan hau, oin imaldut, tartariar saltza, eta gero hau frigitu. Zer daukau, nik uste hau egiten, 8 minutu tardatuko ituela. Orduan, bitartean oin, nik denborak etordazka. Baukazu denbora, kalkulauta. 8 minutu, 200 gradutara, denbora sartuko diot. Hor, akordatzen basari ez, hauen legatza papillot eran. Orduan, sartu legatza, porrua, asenarioa, limoi xafla bat, eta joengo da, bere lurrunakin ez da, berotzen. Bitartean, hamburguesak. Eta tartariar saltza lagunduko dira. Tartariar saltza hau bai dela gauza bat. Ona. Asi zara, ja. Ja, daukat hemen, listua egiten daukat hemen, hauan. Bueno, egia esan arraiakin oso ondo geratzen da. Bai. Eta honi ze botako dugu. Hemen dauzkau 3 luzoker
txikituta, ospinetakoak, ospinetako pepinoiek. Gero, kaparrondoak txikituta, beste koilarakada bat. Gero, bestaldetik, ziapea, koilarakada bat. Gero, tipula, o tipuleta, ero, beste, bueno, hola. Zukein, bota desente zegu, gaur egun luzia aukidugu. Eta egon gara hor, goiz-goizetik, gure etxian, ETB-en, maratoian egon gara, ez da, beratziretatik, 11:00 nik egin turnua, zue bai? Bizo gongan, beste ezagun batzuekin. Bai, eta bueno, han jarraitzen daue, maratoia gabera arte, eta berez, programazieran esan dutzueten bezala, ondiokan doaintza espadozuein, hemen daukotzue bai aukeria eitzeko berriz. Beraz, hori da, esklerosi aniskoitzan ikerketan alde dirua biltzeko, ze Euskal Herri mailan 2600 pertsonai afektatzen dutzien gaixotasun bada, ez dauka sendabiderik, beraz, laguntzako. Bueno, azkena neta, erdera susto dela, eneldo. Freskoa daukazue, freskoa hobeto, baina, bueno, batzutan ez da izaten hain hori, eta lehorra eskura egoten da. Betxu, gabonetan, isokina da, asko jaten danez da, isokinakin asko zerbitzatzen danez, hau eneldua aneta, gabonetan nik asko aurkitzen dut. Gero urtean zir, geixo kostaten jat, baina gabonetan bai, beti. Nik ez dut topau. Orduan, lehorra hemen txorien, hor badaukagu olako kaja bat, olako... Urrengoan esan, abixau... Bai, arrazoi dakuz. Bueno, bau izango da, jungo da, ogiaren oinarrian, azpian, Eta jarriko dio azpian, gero ziazerba xamur osto batzu gainean, oe honen gainean, gero lehatza, bat arrautz estatuta daukaguna. Zatza buelta honei? Ez, txon, pixkat gorritzen edo, gaina hau lodia da, Bai, ikusi dut. Eta egia da, baitu, gu bezala lehatza, ero arraina gutxi inda jaten dutenak, ez da, hemendik kanpo jendea gure onduan zait lehorra jaten dute. Gu gara susixarean. Bai. Eta sushi-san berbain jozula ontxe, estatu batuetan eta hamburgesanak, ontxe, badauz oso modan, sushi burgerrak. Ez dakit ikusi itxuzun? Ez, hori? Zuk esan dozu, honei ezin dotzat burgerra deitxu ba. Estatu batuetan deitzotzi sushi burgerra, ez dakit argazki bat sartu lehiken, da arrozakin injako ogisa. Nik hori uste apurtu ingo dela, da jarten daue ogisa opil forman, gero barruan, hori, arraina gordinek, eta holan, luzoker bat, azena horioa, ez dakiz zer, sushi-san osagaixak, eta jaten dago olako burger forma. Baina nik uste hori, gero... Eltzean ero, ez? Bai, apurtu ingo dela. Nik uste baiet. Probatu da duzue, ez daiguzue, mesedez. Guk, gure, 2.0 ero ondo egiteko, azkenian, ogia, txigortzen badu, ero gurin pixkat eukingo genuke hemen, da gurin pixkatekin txigortuko genuen, ez liguke kalterik ingo. Baina oliba txorrota batekin ere, ogi hau txigortzeak, beste ikutu bat ematen dio. Ez baduzuen nahi, ogia bakarrik jarri eta listo, ez da zetan ibili behar txigortzen. Baina nik uste dut... Bai, hobeto. Hobeto, eta labea piztuta daukagula, bestela labean sartu alko. Hori, 10 lagunentzako itxen bozue, igual ez dakotzen denboreriko lan 10 gehitzeko. Baina hemen bi gauz. Horre, ez dut zaukazurik. Aitor dao, aler behiratzen du holan, Iñaki holan pentsakor dao, eskerra Monika txitxo goten dala pixkat. Baina, bueno, ebango etzau zatitxo bat. Bai. Horrek emate dau, Kristeko San Jacobo, holan naundixe ez da. Baina ez da gure, on the road. On the road behatza. Merlucius, on the road. Merlucius, on the road. Bueno, entzungo duzu, seguruenik hau, publizitate kampaina horre hongo da, eta zuek... Bai. Galdetu, Jun, arrandegira lehatzei behiratu begietara, eta esan... Hau, on the road da? Ez, lehatzei, berai. Zu Europarra altzara. Zu zer dinen, zu Europarra zara? Bai. Kontu esaginek, lehatzan aginek die! Bai, gora Europa. Yeah. Bueno, a ver, padre... Segundo. Esaten duzti ez. Zer esan dago? Ezin kasurik. Broma san. Hola, nogia, nik uste dut... Oto, hola, ez, Patrik. Bale, labekoari falta zaio... Zema minutu. 5 minutu. Hauek txigortuko ditut, eta ekarriko duguna da handik, ziazerbak ekarriko ditu, eta hamburguesa montatzea, eta gure papillotak ateatzea besterik, zaigu falta. Beraz, 1 minute on the road.
bueltan gara, eta labekoari hoxe minutua besterik ezaionez falta, hasiko gara montatzen gure hamburguesak. Hemen dauzkagu, ziazerba, espinaka, ostro, samurra. Nik aukera nahi dut probatzia, Lehen probatut kameratik kanpota da, brutala dau. Nahi pia, guztau jasaltzia, Hau zan, bebai, behiu lehen aipatu nintzuna. Hosteleritza eskolan ikasten genuen salsa hoietako bat ikasi behar zana bai ero bai. Klasiko bat, ez? Klasiko bat, bai, baina gero erabili egizan, ez duzu erabiltzen da, eta gozua da, nik indut inoiz, menuan ero, baina jatetxetan... Gero jarri geixau, Gero jarri geixau. Gero gainean doia. Bai, gero gainean barriro doia. Hau da, hamburguesa koska itosunian... Bai, saltzakin euskusabala izan bida. Horrek arrautzia deukina barruan, Patri? Egon nintzen pentsatan, honi gaztaia jarri ero, baina... Gaina gaztaia arrainakin, bueno, ni holako tarta batkin, abixatzen da bilau, berez, zabaldu bai. Pipi, ez? Bai. Bueno. Gure zu ataratzia? Trapuri bat gozu? Atarakot. Venga, zeure kontu. Bau, esan dakoa. Hemen, ziazer batzuk, letxuga osto batzuk, sasoia danean tomatea jarri aldiozue, horrelako tomate xerra bat, nahi duzuena. Eta bat, jarriko dio, lehatza, arrautz estatuta, eta besteai, lehatza, ogi birrindutik pasata. Koiarakada bat. Bai, lehen esan duzuna arrautzana eta nik ikusi dut olako jeringia batekin, hor saltzen daue arrautzan gorringuak, eta gero ogi xanelan pintxatzen daue da horra botatzen dutzi, Pentsa olako modernidade etxen daue. Hori ez dut sekulo ikusi. Bueno, hemen dauzkazue gure bi hamburguesak. On the road. On the road. Eta hemen trapuarekin, hemen trukorik ez dago, Jarriko dut bitu. Bai. Errezaitez? Bueno, ontxe, lehen esan duzu moruan, ez? Jatetxietan eta itxen dagoen bezala ontxatarako da lurruna... Hau izango zan oin, aluminio paperak, ez du beroa, ondo aguantatzen da, bueno, sukaldaria garen amintzat, ondo aguantatzen. Eta orduan oin, iten dana da. Eta hau izango zen. Hau behitu. Txak. Txak. Listo. Ona. Hoi limoia, kendingo diogu. Eta horrek utzi dutza bere sapore dana, ez? Bai. Hemen bestela badut holan olioak, limoi saporeko olako bat, botatia txorrozta bat. Ondo. Zein nahi duzu daztatu horretatik? Igual kurruskaria, zei ez dut inoiz holan daztatuta? A ver, zabaldu? Horan, hamburguesak bakitzu, bai, eskuzabala izan zara saltziakin, Da. Zuk esan, bota, lasai. Holan erakutzi bida, baina holan behi ikusteko, hau dela, gure legatza. Eta daiola, hau ere, hamburguesa hon bate moduen. Joe. Daiola. Nik hau erabilikot, por si acaso. Zera gogorra dugu, Patri. Gozo goxua. Hola, esatu duzti igual, makillajia, bueno, dana apurtu dut, baina merezi dago, merezi izan dago. Saltakin da ondo, Zuzegi hori jaten ni adinean aurrera noa eta garbi-garbia jan behar dut. Zuk jan hori, nik jan. Osasuntxugu kirolariek horrela jaten du. Boa. Ligatza, dago? A ber, eman apurtxo bat. Ikus garri. Hala, porrua, Bikain. On the road. Eta hemen txorinen on the road jarraitzen dugu, eta legatzakin beste resta bat, eguneko 3. Eta kasunetan, pikillo piper betiak legatzakin. Kontakotzut zera nengo nau,
Ze oso erresa da oso ondo geratzen da. Lehengo ingo duguna da, legatza, egosi, 2 minutuz, eta gorde. Gero, eingou erregosi piper berdia eta tipula, eta gorritxuta dauzenien, eingou bexamel antzerako bat, gurinakin, esniakin eta irinakin. Gero, bexamel horrei gehituko zau, legatza apurtuta, eta osten danean, ingouna da, pikillo piperrak bete. Piper bete horreik, ingou arrautzetik pasa eta irinetik pasa, eta frijitxo, eta saltza baten gainean jarriko. Eta saltzia beba apurtzen dan piperrekin egin da esne gainekin. Bikain. Bai, ignaben holan, zehose antzerakua, Bai? ez dakitakor dauko zaran, ignaben piper betiak bai, ze piper betiak gaur egun betezeike, nahi dosunakin. Eta ingauen txorienan, aldozue ETV nahi eran ikusi, ingauen aragixeatuakin. Bai. Horan oso gozuak eta oso errezak bai geratzen dienak. Hau, klasiko bat da, ez? Esaten dagoen, lehena izen zala Ramon Roteta. Horan, hau itxen 70. hamarkadan. Bai, piperra betetzen hor, esaten da, txangurroz bete zituela, eta alako saltza, amerikar saltza batekin, hau da, itxaski saltza batekin zerbitzatu zituela, baina seguru nik uste piperrak betetan lehenago ere. Horrek etxeko andraren batekin, lehenengo, Ramon Roteta baino lehenago. Auskalo, ez dakit, baina, bai da askotan, gauza askorekin bezala, ez, lehenengo aldia idatzita, ero hori agertzen dana, ez, da, jatetxe batean egiten bada, eta gaina, garai hartan ja Ramon Roteta ja ezaguna izaten hasi zen, orduan, hor dago idatzita, lehenago egiten zala, ziurreni bai, eta zuetako norbaitek lehenago egin bazituzten, idatzi, txorien abildua egite.eus, eta guk hemen esango dugu esaten, ez, behitu. Tolosako Mari Carmen Etxebarriak egin zituen lehenago. Bai. Eta hemen, hamburguesakin bezala, ez? Hamburguesak inaldi, danetatik, barazkiena, sushiana oin entzun dugu, arrainana, gaur ikusi dugun moduan, indio jarra, untzia, nahi duguna hamburguesak, eta pikillo piperrak, ero piperbeteak, ero piperrak bete aldira edozenak. Txoriene inditugu makaiagoanak, inditugu aragianak, inditugu arkume hankana, Gernikako piperrekin egin da. Ze bakarrik normalean klasikoena bai dira, egia esan pikillo piperrak, ez? Bai. Baina sasoia danean, Gernikako piperrekin ere, piperroia frijitu aurrena, eta gero bete nahi duzuenakin, odolkiarekin baita edozerekin, eta zoragarri geratzen dira. Eta hemen ingen duen reseta bat Mexikokoa, eta egiten zituzten bertako piperrak gaztarekin. Gazta sartu eta ero frijitu egiten zuten, eta oso goxua esan, eta ero lan gazta erdi urtuta barruan geratzen zen, eta piperro lago italiarren antzerako horietakoak, hor jaten zen duen, eta holan burrito moduan, gero olako ogi batekin lagunduta, oso goxua eta erreza egiten. Indian egon nintzenean, betetze zituzten arrosakin. Arrosakin eta espezekin, eta hori, listo. Eta bai, ontxe, gabizela gabonetako errezetak edo gabonetako aproposak dien platerak prestatzen, beste ideia bada, ez? Azkenian hau, sarrera moduan, igual, enzeike. Gutxi basari igual, plater nagusi bezala, ez? Piper bete batzuk, ona die, bustanak, zukin zinun bustan gizatu bat, horako ostegun baten. Horrekin bai, beteleike, edoze gauzakin. Beraz, hori plater nagusi bezala ondo, ontxe, izaten basari, hori. 15 pertsona afari baten, igual, pikillo piper pila bat egin dituzue. Beraz, hobeto igual, sarrera bezala bat edo bi bakoitzan dako, da tira. Hemen ni behin baino gehiagotan aipatu dut, ni lehen horrelako katerineko enpresa batean honitzen lanean, eta ohikoa zen Gabonetan makaioz betetako piperrak eskaintzea, ez? Da hor, milak hain behar izaten genituen. Hor, odolkiak eta betetzeko eta txorixua betetzeko badago gailu bat, holako zilindro handi bat, eta behian dauka prensa, hor sartzen duzu, txorixoen betegarria, ero odolkiena barruan sartu, gero tapa jartzen zen, eta hemen dauka tutu txiki bat. Eta tutu txiki hortan jartzen duzu estea, eta erosoaz odolkia betetzen, ero txorixoak, pila bat. Eta guk egiten genituen hor, makaiagoan betegarria sartzen ginen orantzi hortan, eta belaunakin kontrolatzen duzu, eta piperrak juten ginen hola, Askar. Milaka, gaina hor, konometratu egiten zizuten da, hemen, maripurik egiten ditu, ordu betean, 892. Hora errekorra. Hor zegoen, baina, emakume horrez eramazkin piperra betetan bizi erdi, Eta gur, 600 egiten genituen da... Zaila kantzauta. Zenbakiak goitik holan bota ditut, baina badakit guk desente gutxi egiten genituela, eta gaina, binaka, ze horre egoten zen, izaten zen, egun oso bat norbait
piperra betetzen. Piperra bete. Eta bukatzen zeion pikillo piperretaz, kokote nahi. Betu, zigor. Bota. Hau inot ja, apur bat, ez dut egosi egin, bakarrik sustotxo bat emondotzat, ze hau legatza gure duguna da, egotia xamur, eta gero bebai kosinatuta joango da. Ze azkenian, legatza hemendik egin bidugu, bexamelera bota, nahastu orai beruak bebai egingo da, eta gero piparrak frijitxuin behitxugu bebai. Beraz, bueno, hau ja. Eta hemen, nahi izan ez gero saltza bat eroin nahi badugu, hemen izango duen arrai fumet askar bat. Oso askarra, 60 segundutan indako... Bueno, baina, urak baino zapore gehiago dauka, Patri. Emon koiaratxo bat. Ez? Ura baino zapore gehiago badauka. Ura erabiltzea bakarri baino, ez? Orduan, azkenean... Ezke gertzen da hau dela, ondarro bat. Eixe da. Ez, baina, azkenean olako gauzak baliatu inbat dira. Eta ez du jarriko hemen, bueno, beste arrai salda bat egiten. Erabili hau. Bai, naiz eta gordinik egon hau, apur bat gordinik egon, ja zabaltzeko ona da, gordinik igual, sardexak labanakin, ezin dozu moztu. Orduan, apurtxo bat, sustotxo bat nahi dugu bakarrik eman arrainai, holan, uretan, beraz hau desegin egin gau, eta gorde. Ez bota hau, ontxe, tipulai eta piper berdiai, ze bestela oso lehor geratu dira. Eta, hau gogoratu, hor lehen egatzak kendu indiegu, ze, anisakia, askotan entzun duzue. Egun ematean arraia zerbitzatzen erosten baduzue, eta anisaki pixkatero baldin bauga, izosgailuan sartu. Izosgailuan 24 ordu baino gehiago utzita, anisaki hori hile egiten da. Beste bada, izosgailuan ez baduzue sartu nahi, ondo kozinatu behar da, baina esaten duguna euskaldunei, arraia bai gustatzen zaigu pixkat xamurragoa, ez? Lagean sartzen bagu eta eusten bagu temperatura altuan luze eta arrai hori lehor janda, anisakia hilingo zen, baina bestela, oberena, izosgailuan sartzen duzue, 24 ordu, eta astu egiten zarete anisaki arazo guztietan. Hala ere, guk sukaldari askok aipatzen duguna anisakia beti ezagutu izan dugu, eta anisakia sukaldari nahi zenetik, horre ondala, ezin duten zan gehiago ero gutxiago zen, baina beti egonda, eta ondo kozinatuta ero arriskurik ez dago. Hala ere etxean izan ezkero norbait, alergin bat ero intolerantzia duena, izosgailuan sartu, ero arrandegian eskatu. Normalen arrandegian beraiek kendu iten dute gaur egun anisaki atal hori, pixatu iten dizute berriro, atal hori kenduta, eta kontua berriro iten dizute. Ez da barrizkuri. Nik etxean sekula ez dut ikusi, ze beti, arraina eroste dut garbi, arraindegixan, eta sekula ez dut ikusi, baina batzu eta ematen dut zen naska. Nik naska ez nagoen esango, pasa trapu hori mesez. Hor, kontua intolerantzia egon ezkeno. Baina, zuek intolerantzia ez diozuna izan behar da, telefono hartzeari, eta hor egite maratoian, hor gaude, gaur goizean izan gara Patri eta biok, jarraitzen du, jente ezagun asko, ez dakit norre gongo da nor, baina seguru, deitzen baduzue, famaturen bat aurkituko duzue telefonaren bestaldean, pero norbait atzegina eta eskatuko izuena da hori. Zuen kontu korronteko 20 digitoak behar dituzte bakarrik. Galetuko izuete zuen izena bizenak, hori da, espala zerbait gaizki badao zuei deitzeko, zuen telefono eskatuko dizuete baita ere, eta hori, 20 digitoak eta zenbat eman nahi duzuen. Eta hor, denak balio du, gutxi baldin bada ere, pixkanaka, denok ematen badugu pixkat, azkenean diru asko izatea lortuko dugu, edan, deitxu, eta ez dela kontu korrentea hor behian bebaduko zuen. Danon artean joan gora, gutxinaka biltzen. Platera zela doian, hau legatza, gorde dugu. Eta ontxe hemen jarri dut, erregostean jarri itxudan tipula eta pipar berdia, horrek oliba oliotan jarri itxut. Beraz, ontxe, bexamela itxeko, gurina gaitxu dotzat, gero, irina, apurtxo bat hemen ziken juhat, hau, irina, eta, ontxe joan gonaz, irina mugitzen. Hau, Patri, esan. Pikillo piperra, ni bihar ertzainaken kontzertura, noa? Hau zuk etxean hobeto, ertzainaken kontzertu jaten, ikusten, hauek jan, eta nik hamburguesa eramaten badot, nik lehenindako hamburguesa igual kontzertura eramateko beto, taper baten igual, bai, kontzertura eramateko, bai, ogitartekoan, obe, igual, opil baten, baina, holan, ogi luze baten, igual, obe, itxen bazinun, eta hone be bai, hone, pikillo piper betiak bokaio baten etzien txarte gongo, Baina ez, zueko berena, hau, telebista horrian etxian, txak, jarri, platerian, errezeta hau, eta kontzertu entzuten, eta, bakizue, sari badagoela, nun dago guali ez, nun dago zigor,
zigorra ikusten duenak ez dena handik ez da izan, sari bat emango diogu. Boligrafo bat opari. Pentsatzen igual hori, legatzan hamburguesia mutil. Ura berotzeko gailu bat oparituko dugu zigorra aurkitzen duenentzako han telebistan. Bueno, jugo naiz hori, jugo naiz hola marra txuri eta gorriak jantzita. Bueno, bitartean, zigor, zein bidogun. Hau, bexamerakin jarraitxu bidou. Kosinatzen? Bai, kosinatuta dauenean, ontsa esne apurtxu bat gehitxu bikau, gero legatza bota, osten utziko, eta segitxuan gatoz, piperrak betetzen. Bueno, ja baukat hemen piper batzuk beteta, baina honekin hasiko naz. Eta hartukot, eta behitxu. Itxegoten nik bakit, hau, mauka batekin igual, askoz be profesionalagoa da, baina nik, behitxu, holan hartzen dut, eskuekin, zabaltzen dut, eta gero koiara txiki batekin, betetzen joaten naz, gutxinaka, horako, gutxinaka. Igual ez da ingarbixa, maukakin bezala, baina, bueno, eraginkorra da hori da. Maukana da, azkarra gehiago, garbia bari, baina azkarragoa da, ez? Azkenean, nik pentsetan dut ez tozula zikin juko holan eskuak eta nik inoten moruan. Horre lanak ez ditzu zingo, ez? Ze behitu, apurtu jatzuenak edo sobratzen bagatzue 3 edo 4, hau ingo zuena da saltziakin. Saltzia, oinarri bezala jarriko saltzia. Beraz, 3 edo 4 pikillo piper, eta esnegain apurtxo batekin, hau. Berdindu Eta saltzia badauko gina. Hori erreza izango da. Berez, ontxe, inbidoguna da, hau bai jarri zaike, hau, zuzenian, labara sartu saltziakin minutu pare bat, aragixakin ingauen bezala, baina nik kasu honetan, ja, gabona daukagunez, ja, ikusi duzu? Girotuto! Oso ondo. Berez, hau, egingotena da, irinetik pasa, gero arrautzetik, eta frijitu. Bagitzue, hor lodosan eta itxen dauela, ematen dauela urrezko pikilloa eta zilarrezko pikilloa daolako sarixak. Eta joan zan urtean, eman sotzien Amaiai. Amaia Romero. Amaia Romero, zuen ezagutzen duzu? Arritu itxen duzta horrek. Amaia Romero, ez to jakingo ba, baina bertakoa da. Ez, bueno, bera itxadat lodosakoa. Gurasoa gangoa die, eta... Operación Triunfo irazi ezagena. Bai, Amaia, joe. Ipia gustatzen gat. Bakitzuk gure gidoila ditulenek esaten dauela bere antza daukala? Nik... Mosuan, eta, benetan. Patri, nik argazkia jarri diguna Julenek ekusita, nik hartu dio Julenen antza. Nik hartu dio, nik neuk hartu dio Julen antza, eta badauka traza bat olan, eta ez dakit igual. Badauka, eta behin esan zuztan, konfunditu inzitxustela holan jai baten esan sotziela. Zuitzara izango Amaia, ez dakizzer. Julenek? Txantxetan esan sotzien, baina bai, como, bimaten zapilla, ez dakizzer. Bueno, ez berak esan zuztan, Ez da nik inventau. Julenek, hainbat historio kontatzen izkigu. Azten bagarago hemen Julenen txutxumutxuak eta kontatzen. Ez kontau. Dana ezin da kontau. Dana ezin da. Bueno, hemen irinetik eta arrautzetik pasaten da, frijitxu ingo itxugu. Hau da ja... Hori, apur bat, piperrak normalen, piper betiak, olen, itxen bat txustue aragixakin, harinak die. Baina hau apurat bexamelakin eta gero frijitxuta eta gero esnegainakin irako saltziakin dago, gabonetako, kapritxo moruen hartzeko. Patri, dena bezala, esaten duguna, noizean bainolako zerbait janal da. Bai mutil, baina egunero gai zementxorien, da guk egunero jatitxugu olako gauza. Baina guk eskaintzaz berdinak ematen ditugu, Beio, lehen, janadozu lehenko papillotera neindako lebatza, eta ero sarrera moduen pikoterako olako piper batzuk, ero papilloterako lebatza, eta ero konpota. Olako gabonetako konpota bat, eta nik uste dut hor, osasuntxua izango zala hori, oso, esango nuke gainera. Ez osasuntxua gari, oso osasuntxua. Eta saltzek usi duzue zer ezin dugun, hor nahi izan ezkero tomate saltza pixka berai botatzen badiozue, berotu pixkat, eta beti pikillo botetan, normalean bate hon bat apurtuta beti agertzen da, eta zabaltzen bozu ez apurtuko jatzu ez. Eta hau, ez dugu asko kosinatuko, azkenean, piperraia erreta dauz, eta bexamela eta legatzaia eina dau. Orduan hau bakarri da, basilmaz, apur bat frijitzeko, kurruskari geratzeko. Bai, aterako izute papera, baina paperarekin olioa, gehiagizko olioa kentzeko.
Bakizu txenoan abestixa, cuando tú vas, yo vengo. Ba, hori. Bai, ez dakizen. Ez dakizu? Jaimu, tiroaina, zer mundutan bizi zara? Hasiko naiz nik, a ber, Xabier Leten abestia, lehenengo diskoa eukindozu, entzundozu inoz? Guazen piperretekin. Bueno. Hemen danentzako da, hola, Txikila zirikatzen behona dala. Bueno, hemen atarako tau. Bai, Atarako estazu, bai, ez. Beraz, hau, oinarri bezala, bai, saltza pixkat. saltza pixkat, beti joan bidala. Eta jarriko itxugu, holan, razioko, 2 edo 3. Tamaina honretan, gabonetan nik usteo bikin nahikoa izango. Bikin nahiko. Nahiko Venga. ederrak atea zaizkigu, Patri? Zaizkigu esaten dago, honek pentsatu berakin dagoela edoran. Nola, a ber, Zaizkigu, Euskalduna beti hitz egiten du gu. Hau da Bai. gure saioa, Zuk gure saltza piperrak, indogun, saltza gure indozune. hamburguesak, gu, bai, gure etxean, beti da gu. Zirikatzen nabien. Bai. Askun josu. Orduan, gure piperrak, Patrik egin dituenak, oso gozoa. Berez, hau. Bat, hemen bestia, hau lerratzen, Eske ba. Gero. Riparrea, a ver, smile. Patri. Gero, hemen perrexi japurtxo bat. Bai. Horan, hau, errez da klasikoa denez, jarriko garen, osto, osua, a ber, hemen txe. Holaxe, eta, oliba olio virginia beti. Mesedez. Diziratxu geratzeko, eta poli-politx. Ikusi, gure ondarroz legatzez betetako pikillo piperrak. Probiko da, ez da? Biko, hortara etortzen gara. A ber, horan satitxo bat. Saltziak eta guzti. Politia geratzen da, hemen? Politxa bai, ez da? Horixuakin da, Bai. Eta kolore kontrastia. Zerriñon. Gora ondarru. Gora lodosa, gora ondarru. Eta gora gure euskal piperrak. Bixer gauz. Agur.